ematen du. Eta besteak 850 litro minutuko. Mineral ugari du urak. 4.800 miligramo Berrogeita 8,5 gradu. Ura hotzitzeko metanezko ur-jauzi bat ateratzen dan eta kaskada bat formatzen du. Ur hauek sendagai eta horneko elementoak ditu. Burdina, zinka, kobrea, magnesioa eta bar. Gorputzak sendagai horrek azalaren mukiek eta arnasaren bideen gandik hartzen ditu. Batez ere gomendatzen da. Errumarentzat eta errehabilitazioarentzat, arnasa arazoak dituztenentzat, antsietatearentzat eta soberan duten ura errekatxo batera ateratzen da, baina ez du balio soroetako eta landareak ureztatzeko. Gomendagarria da medikuaren bainu etxean. Informeak eramatea. Gero, baino ere medikuek aztertu eta kontrol zehatzagoa eraman dezaten eta jarraipen egoki bat egiteko. Kanpoko piszinako ura 35 graduan egoten da eta egunero gauez utzitu eta goizez betetzen dute. Barruan beste piszina bat du eta spa-zirkuituarekin hornitua dago. Horrez gain beste teknika batzuk ematen dituzte. Saunan
naturalak, berogailua, burbuiladun bainuak, txorroak, masajeak, buztinezko tratamenduak, metuak eta bar. Inguru oso lasaia da ibilaldiak egiteko eta naturaz disfrutatzeko. Paraje egokia sasoirik gomendagarrienak udaberria eta udazkena dira. Noiz joan ginen azaroa 29. Galderarik zer olatz? Zuri guztiak nahireko. Bai. Zer bai? Zure zelan egon zen beru ala hotza. Hau da bertako mapu. Da konbidara amendi edo amendi. Hau da gure berotzeko. Okitzeko. Da hau da depozitxo. Hau da ebaluazioa. Da gero, hau ikusten da hoteletik eta gero hoteleko sortuak amendi ikusten da. Da hau da hotelan nahi dagoen parki. Hau da kanpoko pizkini. Nagota esan nire beruderi. Da kanpo negote zen eta zentza. Bosei gradu kanpo. Da barru? Da hau da barruko. Da hemen da zila batzuk bero-bero. Da hau da espazio. Gracias. Hau da kanpoko pizkini. Da bidiz txotu, antiojok, albornoza. Hau da hotela, hau kanpoko pizkini, hau tenisatu. Hau zen gure hoteleko terrazi. Da hau zen bertako pasilloko jaiotzi. Da hau zen gure hoteleko aurri. Gure